Hau da ezetz asmatu, nik sortutako materiala, nor da nor jolastik aterata dago. Bi helburu nagusiak ditu, lehenengoa da, eraludikoa matematika arloa lantzea, eta bigarrena da, jolasen arauak onartzea, mai jolasa baita. Norentzat abiatuta dago? Nik egindakoa lau urteko gelarentzat da, baina txartelak egokituz maila guztirakoentzat izan daiteke. Nola jolasten da? Behar ditugu bi jokalari, bi tablero eta 32 txartelak. Jokoaren helburua beste jokalariak aukeratutako txartela asmatzea da. Galderak egokienak eginez. Behin gure galdearen erantzuna jakinda, eskatutako ezaugarria betetzen ez dutenak kentzen dira asmatu arte. Adibidez, galdetzen badiot ia puntutxuan dituen bere txartela eta esaten badit ezetz, nik kenduko ditut hauek. Baliagarria da lehen aldiz jolastu baino lehen umeekin txartelak lantzea. Horrela ezagunak izango dira haientzat, ez bakarrik txartelak, baita haien sailkapenak ere. Hori lortzeko adibidez katitoetan jolastuko dugu txartelekin, hau da familiak egitera. Zenbakiak eta haien idazkera, kantitatea puntutzuekin, kantitatea txamarrekin, eta baliokidea bai regletekin, bai polikuboekin. Honen materialaren helburu nagusiak hauek dira. Hezkuntza baliabideak erabiltzea, batez be galderak egitean. Jasotako informazioa erabiltzea. Arreta lantzea, sailkatzea. Txanda eta arauak errespetatzea. Matematika arloari begiratuz, hauek dira. Zenbakiak eta bere grafia eta idazkera. Kantitatea, berdintasuna eta desberdintasuna, sailkapenak eta baliokidetasuna. Txartelak aldatuz beste edukiak lan ditzakezu, adibidez geometria. Geoplanoarekin, formak eta bidimensionek eta irudimensionekin. Eta beste arlotako edukiak ere bai.